Atzo arratzaldean inauguratu egin zen Orion Bisiguaren festa. Atzotik eta igandera bitartean aukera izango dezue Orion Bisiguaren festaz gozatzeko. Ikusten ari zareten irudiak inaugurazio ekitaldekoak dira. Ikus ditzagun atzo arratzaldean bizitutako irudiak. Lehenik eta behin, arratzaldeon, motza izango nahiz ez tekit egin egiten hasiko batean, bintzat lagu egingo dugu. Lehenik eta behin, inaugurazio ekitaldia bazio horretikan, zerrak eman nahi dizizuen, batez ere, Orion estilora bizur festa hau antolatzen lagundu duten guztien, ezta? Behar egabe hau zingo nintzakela egin, eta nola ez, hau antolatzeko laguntza eta babesa eman digute entidadei. Ere bai, zerrak eman edizien, sailburu ordeari Jonan Zueri hona etorri zaigu, eta gogoratu ere, ea aurtengo ideia, kokadi berria martxan jartzeko aukera dugun, ikapro etxatzen parada hau. Eta era dezamintzat, joan den urteko harrakasa ikusikan, nik uste behartutan gaudela aurten bigarren ekitaldi bat egitea, eta ikusikan plaza zer dotore da hor, nik uste harrakasa honek aurten ere ala izango dela, dakitzen moduan ez gaudia bertan afaltzeko eta baskartzeko aukerarik, eta nik uste historia deixentzea dut jarri dutela, eta urrengo urtean ere zerbait egin beharko dugu. Hemen ditugu gure hiru protagonistak, aurten bakizun zela, ingo duguna da plazan Arilla Erraldoi bat jarriko dugu, eta 600 bat bisigu prestatuko ditugu, eta esan dudan bezala bertan afaltzeko eta baskartzeko lekurik ez dago baino, larun batean 1200 pertsonetzako marmitakoa egingo dugu, bertako atunakin, eta igandean berriz, atunakin ere, atunerrea 1200 bat pertsonetzeko prestatuko dugu, ez edo jarra inberda eta aneziako. Eskerrak eman bukatzeko hiru protagonistai esautzen dituzue, ikusten behaiek diala jai honen protagonista eta jaia aurrera ematen laguntzen dutenak. Luis Mari, Jose Miguel eta Antoni, Usario Katxina eta Jose Mariko sukaldariak, ikusten behaiek gure herriaren izena hortika zabaltzen dute ze produktu berezia era oso honean egiten dute hori guztiora. Eta nik bukatzeko eskerrak eman, eta dakizu bezala janako nahi dizuela eta erabilak handik ez. Mila esker. Ama oean, etzazenean, aita gaine